Bata burlezka eta bestia ernegauta amaitu eben laba aldiz hori. Osea, que Mari kontua da hemen, Marikine zuona bera don ogi gine. Osea, que Mogelek batu eban lamina batek burlazar edo burlagarri bentanatik kurika esaten zituen hitz orakularrak. Eta horrek dira Mogelek batu zituenak. Orduan, hau, izango litzateke, neurri batean, lamina kontakizun mitologikorik zaharrena nik dakidala, behar bada egongo dira zaharragoak, liburu horretan sartzen direnak. Hau, sartu neban artikulu baten refranes insertos en relatos míticos y tradicionales. Eta hau da besteak besteko bat. Besteak beste direla bat. Uste dut oso polita dala. Eta uste dut oso polita dala era berean bakotxa bere zoroak bizi dau. Hau, esaera ulertzea, nik uste dut uste da baino sakonagoa dela. Bueno, aukeratu ditut 3 aspergarriegi gertatu ez daitzezen, baina badagoz hainbat gauza polit, esate baterako gauza zoragarri bat da oleetako deskripzioa. Esate bateko, nahi baduzu, olen kontua. Beste ikuin bat sartuko dut, baina Pedro Abarkan ez datorrena. Mogelen, nire Pedro Abarka da bere horretzera, baina beste, batez be, Pedro Abarka idatzi ondoren, idatzi iban konfesio ona, eta idatzi iban el katekista baskongado, ikuskera, nire ustez ostekoa da. Eta hor badago etnografia aldetik, batez ere katekista, gauza ikeragarria, balio ikeragarria da ben zera, dagoz. Da hor dakar esate baterako, doktrina irakasteko orduan, baserritarren artean eta legea zan, testamentuetan ardura zibilia zala, gauzak ez harinegi egiteko eta norbera gero kalegorrian gelditzeko, ez da? Eta hor dago jaunkontxiaren herri tradizioan ja ezaguna da ipuin bat. Baina Mogelek badakar eta bere loba Juan Josek ere badakar, baina bataren berzinoa ikusi eta bestearenak ez dauki ezer ikusirik. Mogelen berzinoak da askoz be jagiagoa, askoz be literatura aldetik horniduagoa eta beteagoa, ez da? Horrezikin amaituko dut, ez da? Nik irakurri ingo dut, ez dago dalako javiaren memoria bizi. Juan Kontxia, zeritzon guraso batek, eman zion seme bati zuen guzia ezkontza baterako. Itzonak eman ziozkan semear emaitza edo donazio osoa eragin artean, eta hala gelditu zen seme eta errainaren besoetan bezala. Lehenbiziko egunetan egiten zioen harrera eta arpegi onak, baina egun gutxiren buruan soinu berri bat entzun zuen. Ez zioen ematen egun on bat. Jango zuen ogia busti behar zuen malkoekin. Onik egiten ez ziola ahora zeraman ogi borondate txarrez emanak. Hitz gogorrak, arpegi iluna eta musturra estintzea ziran ematen zioen alobera. Damutu zitzaion egina, baina asmatu zuen gauza bat zeinek irten zion txit ederki. Auzoko gizon bati eskatu zizkon isilik diruzati batzuek egun gutxiren epean bihurtzeko hitzarekin. Diru goekin sartu zan gela baten, hasi zan kontatzen eta hotxak eragiten. Diruen hotxak postu zituen seme eta errainaren bihotzak. Urreratu ziren gelara, da ate artetik begiratu eta zelatatu zuten gurasoa, zein zegoan mai gainean dirua kontatzen eta nola gero gorde zituen kutsak isket baten. Nola koposa? Galdetu ziren hurrengo egunean, aita zer egiten zenuen atzogelan bakarrik sartuta?
norenak ziren diru hotz egiten zutenak? Erantzun zien, zuek baino ume gehiago batek. Gorde ditu diruak hil onduan izan ditezen ondoen hartzen hauenarentzat. Nork esan berri honekin nolako harrera egiten zien handikan aurrera? Maian aurrenengo jatekorik onena, arpegi gozatsuak, hitz amoragarri eta samurrak galdetzen zien, aita, ondo zaude? Minik bat ez inon? Zertako jaikitzen zera ingo izetik? Zaude hoian nahi dezun artean? Hala bada, zera matzan egun sartzaroko gozoak. Halako batean, gaixotu zan. Lagundu zien ez hobeto. Hilzana gure honau, eta joan zirian harinka kutxan zegoala uste zuten harrapatzera. Ordea ez zuten ardi bat ere arkitu, eta bai makila labur lodi bat, eta paper hitzoek eskribituta zeuskana. Nik, Juan Kontxia, azkeneko testamentu honetan agintzen dut, kutxa honetan arkituko dan makila sendo honekin emateko galantak, bere buruarekin konturik atera gabe duten guzia biziliran artean umeai ematen dien guraso erota honegiai. Gelditu ziran honela, diru gabe semeta errain gaizto haiek eta aita asko jakinak erakutsi zien beste gurasoei zer egin. Nahi badozue, 3 minutu eta amaituko dugu eta zuen txanda. Uste dut merezi da bela. Bueno, ipuin hori nik batuta daukat markinan. Osea, herri tradizioan oraindik segitzen dago. Bueno, itxurretako batik. Bueno, kontua da, oletako kontua da, behar bada gaurko begiz ikusita nire ustez ederra. Bizkaiko aberastasunik handienetako bat, sasoi bateko aberastasunik handienetako bat, olagintzatik eta oletako burdingintzatik etorren ez da. Eta hori, bueno, Bizkaiko eta Bizkai Gipuzkoetakoa gitxienez. Eta gauza polita da, Larramendik liburu zoragarri badoka, Koreografia de Gipuzkoa, zoragarria da gainera, zoragarri idatzita dagoelako erderaz, kastelaniaz. Eta hor, oletako deskripzioa egiten dago. Baina, Mogelek be egiten dau oletako deskripzioa. Eta olak ziren sasoi bateko ferreriak edo zera burdina urtzen zan tokia, ezta. Eta gainera Juan Antonio Mogelen kasuan hau ezagutzen eban urretik urrera, bertatik bertara. Aita zan medikua izatetik medikoa zan, eta gero ola jauna bebazan, hau da, ola jauna ola jabea zan. Eta orduan Peru Abarkada gia lujosko bat eta Maizu Joan daroa ola batera, eta Maizu Joan inoz ola bat ikusi bakoa da. Eta orduan gelditzen da harrituta. Zergaitik gelditzen da harrituta, olagizonak, oletako langileak olagizonak egiten ziren, obrera bategaz jantzita egozalako, uste dut linozko jantzi bat zala, eta zutegiak sekulako garrak ateratzen zituelako. Gero, alako ingude bat, lurrean egoan, alako ingude erraldoi handi bat, eta ingudea jotzeko, olako mailu ikaragarri bat gabila deitzen zana, eta orduan zutegitik ateratzen zan agoa hori bigundu egiten zan mailuarekin, eta bueno, horrek ateratzen zituen zaratak